Aitaren eta Semenaren eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun mintasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakindula, jaiko guzti izan zua, eta gure pekatuak barkatu egitean gaitzala betiko bizitzara. Egin dezan gotoik, on guztien iturri zeran jaikoa, entzun honez gure gotoitza, eta egizu, zuk argiturik, jakin dezagula zer den zuzena, eta zuk eraginik, bete dezagula zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santua egin batean, jaiko eta rege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Korintotarrei, senideok, ondo daki jagoikoak, zuen ganako nere izan, ez dela izan, batean bai, eta bestean ez. Silvanok, Timoteok, eta nik, zuei otsegindako jagoikoaren seme Jesu Kristo. Jesus ez zen izan, batean bai, eta bestean ez. Harengan denak bai egin ziren. Jagoikoak egindako promesek baietza izan dute harengan. Horregatik, Kristoren bitartez, amen esaten diogu jagoikoari bere aintzarako. Jagoikoa da, gu eta zuek Kristorenan sendotzen gaituena. Berak sagaratzen gaitu, berak ezarri dugunan bere ezaugarria, eta gure bihotzetan espiritua ipini du bere agiritzat. Jaunak esana. Erantzun salmoa, erakus jauna aurpegia zure morroiari. Erakus jauna aurpegia zure morroiari. Zuk otsegina karriak dira, horregatik betetzen ditu nire animak. Zure hitzen adierazteak argiak ekartzen, ez ikasiei irakasten. Erakus jauna aurpegia zure morroiari. Zuzen itzazun ere urratsak zure esanaren neurrira. Ez berebitaz inola nagusitu gaiztakeria. Erakus aurpegia argi zure morroiari, irakas zure arauak niri. Erakus jauna aurpegia zure morroiari. Jauna zuekin, Jesu Kristoen evangelioa Salvateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei, zuek zerate lurraren gatza, eta gatza gezatzen bada, zerekin gaziteko da, kanpora botatzeko eta oinpean zapaltzeko bestetarako ez da. Zuek zerate munduaren argia, ezin daiteke ezkutatu mendigainean dagoen argia. Argia ere pizten denean, ez da lakaripean ipintzen, argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egin dezaien. Bego piztuta zuen argia ere gizon aurrean, zuen egite onak ikus ditzaten, eta zeruetan dagoen zuen aita gores dezaten. Jaunak esana. Evangelioko tarte bat, pasarte bat, irakurtzen, entzuten, hausnartzen egunean, beti kontutan izan behar ditugu gaitu guztiak ere. Hau da, oso importantea da, ongi entenditzeko pasarte bat, testu inguru osoa gogoan hartzea. Horregatik, gaurko evangelio hau behar bezala entendituan izateko, gaineko guztiak ere, edo gaineko evangelioko pasarte guztiak ere, gogoan hartu behar ditugu, modu koherentean eta zuzenean ulertuan izateko. Eta Jesusek alde batetik oso garbi utzi nahi izan ziren kristauoi, ez degula gure burua beste gainetikan bezala sentitu behar.
beste inor baino hobeak bagina bezala edo ala sentituko bagina bezala. Horregatik, Jesusek eskatu zigun ez gaitezela besteen aurrean turuta jotzen ibili, besteek ikus dezaten ze gauza onak egiten ditugu. Jesusek esaten digu limosna ematean, ez gaitezela modu hortan ibili denek ikus dezaten eta denek txalotu behitzaten, eta hori oso argi utzi nahi izan zigun Jesusek. Izkutuan ikusten duen zereko aitak sarituko digu guk modu hortan egiten baditugu. Ez sekretuan, baina bai alako diskrezioz. Nahi du Jesusek gutako inor ez dadila sentitu beste ejemplua banitz bezala. Hau da besteak baina hobeak bagina bezala, edo kristoak ez direnak baina hobeak bagina bezala. Jesusek holakorik ez du nahi. Baina bai nahi du eta gaurko ebangelioan hortaz mintzatu zaigu, nahi du Jesusek halako erantzukizuna senti dezagula. Ez besteak baino hobeak eralako edo hala sentitzen dugulako, baizik eta berarengandik jaso duguna nola baitere praktikara eramaten saiatu behar daukagulako eta besteekin konpartitzeko eman nahi izan digulako berak. Hau da, ez esaten dugu, gizakien aurrean argia bezala izan daitezela gure egite onak. Ez ditugu egin behar beste ikus ditzaten, baina zerbait onak egiten dugunean horrek ere beste pertsonei mesede egin dezakete. Eta guri ere beste egiten dituzten gauza honek mesede egiten dituten bezala. Horregatik, nola baitere, ez ditugu obra honak egin behar besteek ikus ditzaten eta txalotu ditzaten, baina ez da lortzatu behar gauza onak egiteaz. Pixkoak diskrezio hori, baina edozein kasutan Jesusek nahi du guk ez ditzagula egin besteek ikusteko, besteek txalotzeko. Askira, zeruko aitak ikus dezala. Baina ez dara ez du nahi izkutuan edo lortzatuta ibili gaitezela kristau berelako edo fedea daukagulako edo horrek ez digu inongo lortzarik sentiarazidea. Ez da ere halako superioritatea mentalitatearik ere. Gero, baita ere gaurko evangelioan Jesusek bi adibide edo bi metafora jarri dizkigu. Argia eta gatza. Argia, asko estimatzen du Jesusek, askotan agertzen zaigu argia nola baitere, bera da munduko argia. Eta berak ekarri digu argi hori ikus dezagun. Batez ere, Jesusek nahi du guk biziaren sentidua esan nahia uler dezagula. Ez daitezela ilunpetan bezala, nora ezean bezala. Horregatik askotan metafora jartzen digu, ibilbide batean, bidetik goazela, argirik ez badegu, aixa eror gaitezke, zulo batean hankasatu edo galdu eta okarreko bidea hartu. Jesus da gure bizitzan behar dugu argia. Ulertzera ematen diguna zer gara, nondik gatozen, nora goazen, eta nahi du argi hori guk ere besteekin konpartitu dezaguna. Hau da, ez dezaguna guretzako bakarrik gorde, baizik eta inor baino gehiago sentitu gabe, baina besteekin konpartitzeko borondate hori eduki dezaguna. Eta bigarren gaurko metafora gatza da. Gatza askoz gutxiago agertzen da evangelioan, oso gutxitan agertzen da. Oain ez zait okurritzen beste pasaterik Jesusek gatza aipatzen duenik. Eta esaten dugu, saiatu beharra daukagula, gatza bezalakoak izaten. Hau da, alde batetik, gatzak nolabaitere alako alaitasuna bezala, eman nahi dio, janariari, uzeari, alako beste zehar bezala, eta bi sentidutan, eta honekin dukatuko dut, nik ulertuko nuke Jesusek jarritako metafora. Lehenengoa da, Jesusek nahi du
saia gaitezela autentikoak izaten. Badaki ahulak gerala, badaki pekatariak gerala, badaki beti ez dugula dena ongi egingo. Eta maite gaitu eta beti barkatzeko prest dago eta gainera ulertzen gaitu. Baina bai nahi du uler dezadula erantzukizuna saia gaitezela autentikoak izaten. Hau da, bihotzetik saia gaitezela berak erakutsitakoa praktikara eramaten, gure lagunkoa maitatzen, gure ingurukoei laguntzen, berak erakutsi guzti hori bizitzen, gure esanak ezake ahultasunekin eta zaitasunekin baino saia gaitezela. Eta bestetik ere, eta jaunekin nahi dukatuko dut, Jesusek gatzen dugu nolabait ere, nahi du Jesusek gure inguruan alako giro ona sortzen saia gaitezela. Nahi du Jesusek, beti ez dugu lortuko, baina bai ukirak dugula borondate hori, inguruan alaitasuna, inguruan maitasuna, inguruan bakea. Gure darizaren esaten bezala, dauzkagu muga guztiekin, baina hori da Jesusek duen borondatea. Oso polita da, Asisko San Francisco egiten zuen orazioa jauna izan nagia tristura dago tokian alaitasuna jarrezadala eta iluitasuna dago tokian argia eta guzti horiek ez gu sentitzek eralako ez da gizet baizik eta jangoikoari eskatzen diogulako doai hori. Gaza janaria izango bezala izan gaitezela gu gure bakoitza inguruan bizi geran biroan. Eta egin ditzagun orain gure eskatik. Eskatuko dugu, bereziki gaurkoan triste dauden guztien alde, jangoikoak indarra eman dezaien, lagunkoarengan laguntza aurki dezaten eskatzaileko jaunari. Eta gure hildakoen alde, gaurko ezasanduan bereziki gogoanatuko ditugu, Valentina Begarra, Maria Dolores Lasarte, Jose Javier Ayerdi jaunak bere baitan hartu eta handik gure aldean dezaten eskatzaileko jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizun eskatiak Jesu Kristo jaunaren bitartez. Onar jauna gure goai hauek, beroien bidez hartu eman milagarriak ditugu zurekin. Iguzu zuk emanak eskegiz, zu izan zaitzan lasari Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak handoiko gure jaunari. Egokila bai eta zuzen honai, izuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoiko guztidu beti ego hori. Ez duzu gure gorespeneteari, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri egin diagotzen, baina bai gure salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, hain tapeekin batean goresten zaitugu
gozez beterik kantatzen dugula. Afalako berdin garrizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei izien esanez. Artza zuen eta erako guztiok dutatik, hau ere horaren kalizanata, itun berri eta betikoaren egola. Zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isurituena, egizue hau nire egan. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen egiotza eta piztuera gogoratuz, biziaren logia eta salvamena mekanizak eskaintzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarritzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gogozola kartzen dugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan, eramazu baitasunera Frantzisko dure eta santuarekin, Frantzisko dure hartzailerekin eta gizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean batean gure sentiak, bereziki, Jose Javier, Valentina, Maria Dolores, harritzazu zurortegiaren argitan, errokizak izangoaren guztiok betiko bizitzen Janguaren ama Maria doatsuarekin, San Jose Teresarekin, apostolu santuekin eta gizarte guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan, zuri egina jakoiko albuztigun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hiltza guztiak gizaldi guztietan salbatzaileak agindutan erakutsi jarraituz bildur gabe esan dezagun gure deita zeru eta zena salbatu izan bere zure izena etor begi zure arren egin begi zure nahian zerua bezala arren emain zuraurak dutako ongiak barkako gure zorrak guk ere gure zorrak barkatzen eta ez gutetan eman, baina atera gehitzen zuretzetik. Atera gehitzen zukaunan gaitz guztietatik nahi duzu batean gurean. Zure errokiak eskartenak garbi bizi gaitezen eta estuari eta sendo. Betiko zorionaren itxarpenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaitu dela. Jesu Kristo gure jaunaz eskala apostoluei bakea uzten zuen bere bakea ematen. Begira zure egizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala,
duzu, elizaren bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, nahi duzue bakea kare. Jangoikoaren bitotxa, zuk entzen duzu. Ona hemen, jangoikoaren bitotxa, ona munduko nekatuak entzen duena, zorion suak jaunaren nekatuak. Egin dezagun otoi. Zure iran sendatzaileak gorde gaitzala jauna, zugatik bere izte gaituen gaiztakiriatik, eta gira gaitzala zuzentasun bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere zaintza dela